Mondragon Eskola Politeknikoan bikaintasunezko prestakuntza esperientzia eskaintzen dugu, fidagarria eta kalitatezkoa. Honen harira, Unibasque agentziako akreditazio instituzionalaren berriztapena lortu berri dugu. Azken 6 ikasturteetan zehar egindakoak ebidentzia izanik, gure aktibitatearen kalitatea bermatzen duen akreditazioa eskuratu dugu. Lan handia suposatu du prozesu honen prestakuntzak eta 50 pertsona baino gehiago inplikatuta egon dira zerbitzu akademikoak, irakasle, koordinatzaile, ikasle eta enpresako ordezkarien artean, baina dagoeneko lortu dugu akreditazio instituzionalaren balorazio positiboa. Ez hori bakarrik, beste 30 irakaslek dozentia akreditazioa ere lortu zuten. Jadanik, 180 irakaslek dute beraien aktibitatearen kalitatea bermatzen duen akreditazioa. Gure ingenieritza eskaintzari dagokionean, 34 ikasturtean 10 ingenieritza gradu eskaini ziren, 9 unibertsitate master eta doktoregoko programa bat. Guztira, 2480 ikaslek egin zuten beren jarduera akademikoa gurekin. Berrikuntza gisa, 34 ikasturtean master berri bat lantzen bukatu genuen, adimen artifizial aplikatua unibertsitate masterra hain zuzen. Eta beraz, masterren salmenta prozesuan eskaintza berri hau ere txertatu genuen. Hasia gara baita ere, U4Dual Europako Aliantzaren lehen masterraren abiaraztea prestatzen, Austria, Polonia eta Frantziako unibertsitate partnerekin elkarlanean. Fabrikazio, digital eta iraunkorreko unibertsitate arteko masterra izango da, eta 25-26 ikasturtean eskaintzea aurre ikusten dugu. Ezten bokazioa sustatzeko estrategiarekin indartsu jarraitzen dugu, eta aktibitate handia izan genuen arlo horretan. Ate irekiak, ingenieritza tailerrak eta eztensare programak adibidez arrakastatsuak izan ziren parte hartzearen aldetik. Beste hainbat ekimen antolatu baziren ere, Ezin Olinpiaden lehen edizioa aipatu nahiko nuke. 80 parte hartzaile egon ziren ekimen piloto honetan, eta datozen ikasturteetan berriro errepikatzea aurre ikusten da. Kolektiboa kontzientziatzen jarraitzen dugu garapen iraunkorreko helburuen inguruan. Horretarako, trebakuntza ezberdinak, ikasleen seileko eta gradu eta master bukaerako proiektuak erabili genituen, eta nizugu 15 aldiak antolatzen ere jarraitu genuen. Ikasleen artean, kooperatibagintzaren zabalkundea sustatzeko helburuaz, hainbat saio antolatu ziren. Oraingoan ikasle ordezkariei zuzendutako saioak izan ziren, eta titulu konkretu batzuetan saiakera piloto batzuek ere aurrera eraman genituen. Ekintza hauek ez ziren nahi bezain arrakastatsuak izen, ez dugu formula egokia topatu oraindik, eta beraz, hurrengo ikasturteetarako hobekuntzak identifikatu genituen. Hezkuntza ereduan, ikaslea zentruan eta hezkuntza prozesuko protagonista izanik, ikasketen pertsonalizazio prozesuan ere hainbat aurrerapauso eman genituen. Esaterako, graduetako 4. mailan aukeratu daitezkeen ibilbide guztien prestakuntzak aktibatu ziren. Eta tutoretza eta jarraipen eredua graduko 2. mailan aplikatu zen eta 3. mailan aplikatzeko prozedura zehaztu zen. Dual programari dagokionean, 797 ikasle izan genituen ikasketak eta lana uztartzen. Gradu eta masterra mailerako lana egin zuten ikasleak 517 izan ziren, eta aldiz, enpresatik jasotako eskaerak 454. Erasmus Plus mugikortasun programaren bidez, gradu eta masterra mailerako 95 lan egin ziren atzerrian. Alor honetan, aipatuko nuke, tutore berrientzako formakuntzak antolatzen jarraitzen dugula, eta ebaluazio prozesuaren monitorizazio berria diseinatzen ere ari garela. Doktoretza programari dagokionean, 123 doktorega izan genituen, 33 tesi irakurri ziren eta 24 cum laude aipamena lortu zuten. Nazioarteko doktoregoko 11 aipamen egon ziren eta doktoretza industrialeko 3 aipamen. Gainera, 2 tesi tutoretza partekatuan garatu ziren. Mugikortasun programaren harira, 243 pertsonek eman zuten izena programan parte hartzeko, eta 172 izan zuten atzerrira joateko aukera. Beste norantzan aldiz, 57 ikasle hartu genituen gurean, batzu estatutik etorriak eta besteak nazioartetik. Egiten dugun lanaren balorazio bat, lanbideren enplegagarritasun datuek ematen digute. Inkesta honen arabera, graduetako okupazio tasa 97%koa da, eta masterretan 199%koa. Datuek diote bide honean goazela. Hauek dira 34 ikasturteko lorpen nagusienak ingenieritzan. Ikasturte honetan ere bide horretan lanean jarraituko dugu.